Baionako Dona Maria katedrala 900 urtean sortu zen. 12. mendean katedrala erromanikoa eraiki zuten, baina 1213an estilo gotikoa hautatu zuten. 1258ko suteak eta 1210ko simistak eraikinak kaltetu zuten. 14 eta 15. mendeetan Guillaume Godinen doain zainen esker handitu zen eta 1404an nabea amaitu zen. Hamabosgarren mendean frantsesek hiria berreskuratu zuten eta 16. mendearen amaieran Ego-Dorrea eraiki zuten. Frantziako irautzaren ondoren, 19. mendean zaharberritu zuten eta Bigarren Mundu Gerrak kalte txikiak eragin zituen eta 21. mendean lanak jarraitu dira. Katedralaren barruan, hainbat elementu aipagarri dira. Adibidez, kapeletako behirateak 13 eta 15. mendean artean sortuak izan ziren eta kolore bizitakoak dira. Katedralako aldaera ere berizia da, urreztatua eta xehetasunez betea delako. Eraikina, bi doge altuko osatzen dute, 45 metroko garaierarekin. Doge horiek, Baionako hiriaren ikuspegi paregabea eskaintzen ditu. Katedralaren klaustroa ere aipagarria da, 12. mendekoa eta Frantziako handienetako bat delako. Bere garai hartako arkitektura zoragarriaren adibide argia da. Dona Maria katedrala edota Andre Maria katedrala, Baiona handia osoan kokaturiko katedrala gotikoa da. Eliza katoliko erromatarra da eta handu egoitza Baionako Mark Aie apezpikuak. Katedralak 80 metro luzera eta 23 metro zabalera neurtzen ditu. Arkitekto ezagun batek proiektua jaso bazuen ere, ez da zalantzarik Champagnia ingurukoa izango zela, egituran nabari zaizkion elementuen gatik eta seguruenik Jenseko katedrala izango zuen hark buruan proiektua egiterakoan. Katedralako doge edo eskila doge zaharrena sakristia zaharraren gainean eraikia da, gaur egun apaiz gela denaren gainean. Katedralaren parteak. Fatxada nagusia, fatxada estilo gotikoa du, ate handi bat erdian kokatua da eta arko itxura du. Ate gotiko tipiko bat da. Ondoan, zutabe zizelkatuak badira eta gainean pertsonaia erlijiosoen zizelkadurak ikus ditzakegu. Bibliako eszenak, elementu naturalak eta geometrikoak ere ikusten alditugu. Kanpai dogea. Kanpai dogea elementu garrantzitsuenetako bat da katedralean. Bi doge dira. Hauek ere zizelkadurak komplexu batekin eginak eta estilo gotikoak. Gaur egun gres kolorekoak dira, baina garbiketaren ondotik ikus dezakegu lehen zuriak zirela. Basilika, arkitektura gotikoko arkuz osatua da eta paretak urrez eta kolore biziztendatuak dira. Pareten kolorea duela gutxi deskubritu zuten katedrala berritzean. Estatua eniz badira baita portretak ere, sainduak, jainkoak, ala Jesus edo angeluak errepresentatzen dituztena. Organo bat ere bada, meza egunetan entzuten dena. Sabaia. Sabaiak ere kolorezkoak dira eta pinturaz berrenak badira. Gainera lehioen bidez argia sartzen da eta xilota ederrak sortzen ditu. Lehioen begiratak dituzte. Hau da, kristalak koloreztatuekin osatutako lehioak dira eta sainduak edo eszena erlijiosoak ikus ditzakegu. Gaur egun horiek errepresentazioak dira, denborarekin suntzituak izan baitziren. Anekdota gisa, behipat ditzakegu. Baiona Inglaterraren menpean egonda luzaz, 12. mendetik 15. mendera. Garai hartan, katedralak gora bera ugari izan ditu. Ege eginda askotan suntzitua izan da. Azkenean, parte handi bat beheraika izan zen, hala ere, gaur egun eragin horren aztarnak aurkitzen aldira. Giltzarri batzuek, Inglaterrako armak irudikatzen dituzte, haien 3 loina barru gestatu ospetsuekin ondo gorri baten gainean. Gaur egun giltzarri horiek Baionako hiriaren historiaren lekukotasuna dira. Hiri hau, bestalde, garrantzitsua izan da pertsona ezagunentzat. Adibidez, mundu guztiak ezagutzen duen idazle handi bat inspiratu zuen. 1853an, Victor Hugok Baiona bisitatu zuen bere Euskal Herriko bidaien denboran eta hiriarekin liruratuta egon zen. Katedrala arte gotikoaren miragarri gisa deskribatzen du. Bereziki estimatzen du, behirateak eta gangak zerkatzen dituen argi koloretsua.
Hitz hauek erakusten digute zein argigarri zen leku hau 19. mendean gaur egun ere jende askori interesatzen zaion bezala. Done jako ebideko erromesentzat, leku garrantzitsua da hortik pasatzen direlako, tradizio luzeko erri jogunea izanik, erromesek beti topatu dute hemen lasaitasuna eta otoitz egiteko lekua. Gainera, hainbat ekitaldi, kontzertu eta jarduera kultural hartzen ditu. Honek, bere komunitateari eta bisitariei ere laguntzen dielarik.